jente asko gauz baita guretariko bat Alejandro Aldekoa, berrizko txistularie, baita dantzari izan dakoa. Eta hemen, Alejandro ikusten dutenez, hemen argazki bat dago, orain urte askotako argazki bat, eta 1992ko argazki bat, eta zuen mezauz dantzari. Bai? Ia, hasi zaitez esaten bitxi gura beran, jaio eta onaino helduteko edo heltzeko zenbat gauza izan duzen. Da zelan heldu zinen ona. 12 urtera, dantzari izatera. Beratzi urte, ez hemen? 12 urte. Ba, Ia, nok irakatzita, nondik ikasita. nik berez mailan da, durak esan mailan bai gara izan da berez aldian, gure zugandik gazteak ikizteben dantzan, jaietarako, zatezan. Horregatik konservo da, duran ezago aldien, batetzen jurretan gara berezen, taldi beti. Gure zu gandik ikazite. Baserri gehienek zien dantzari, haren dantzari zienak genunumiari, gaztieri zien erakustu zatibu eta gero, txistulari, egotezan, hiru herriztan bat izatezan, harekin ensaiokin preparaute urtetze bene jaietan plazara. Da ni hazin izan Txistulari bat, hiru herritarako? Bai, txistulari bat. Ordu no zen? Polito amezua. Amezua. Geroa... Atxiko? Bai. Geroa hil zanien, haren semi izan zen, Serafin amezua. Serafin. Azkenengo egon Atxikotarren azkenengoa, ez? Hori da, bai. Da, esaten danez, azkenengo hil zanen aititebe txistulari izan zen. Da, esaten da bienez, berrun bat urte amezua tarrak txistulari izan ziren. Da niri baitek, ni baino bosturta nahi zarra hori erakusten azizan, dantzari dantza eta erregelak akordatzen az. Da... Zure aitek? Nere aitek. Ni 8 urte niko zen. Beratzi, hortxe, pizka gora, bera. Da, anaiek bera, baino, uste do. Kezinean lehenago, eta kezinean beratzi urterako, aurrezko eta atzezko biak egiten. Beratzi urterako, Bai. Gero dantzari dantza ikazinean, aurrezko eta erregelak, aurrezko eta atzezko lehenago kezinean dantzari dantza osoa baino. Da gero nire nahi eta talde bat, amintxe argazki zen dagoz, batzuek, han mendi baten gure etxaburuan, mendi baten eure-geuretaren zaio egiten. Txistularian akun barik, eure-geuretara. Eure kantaut ikusi, da petzu jokin ez hori holandok, ez hor bueltan bidok beste eta gero horreko dantzari ikuste benien, hola, da nikan, ni baino zarra hau ez ziren, da ni bakoaten izan ikustera. Baina pozik dut nintzen, bat falta zanin taldien haren puestoen ensaio egiteko. Bai. Pozik. Mendigan. Hala entxipan nik edozen puestotan, gero, eurek dantzanen behar teben talde osoa zegonien, eurek irtetze bene norbaiteraz batera edo bestera dantzan egiten. Da ni gaztia honintzen, da ni reserva moduan. Desiaten hoten izen, ara joateko. Akordatzen az, zalinaz... Zemen dizan hori? Torosto, bai. Da akordatzen algerro nene... Artontzen berbait eusko asko. Bai, ez da. Baizan gitzi. Mile beratzireun eta malaguarren nien, zalinaz egunien, dantzere egunen zelebratzen, araba behintzan, baina batez behin Bilbon. Hogeta bizen egingo zan Ibai ondon. Hogeta lauen edo izango zan, Zamamezen. Zela ikusi betetan. Da ni bilintzen ensaiok egiten. Dordun talde bat euen, kenutei duzien, neuro zan berezen batzokize. Da batzokize onduan bizen izan. Da, gero, hogeta lauan, liberatzen dugu eta malauan, nik 14 urte neukatzela, Ibean doro jomitzeben dantzan, eta bat falta zela eta ni bilintzen ensaiok egiten. Eta zera baina zuak, zein zeban, zan hau dala, da ensaio bat egin beren nire ordez, Vitor Berna sartu ban, ara joateko
Da, ni etxien negarrez. Bitor Zubaio eskanoa da, Zenbat urtegaz? Zenbat urte ikusi zuen? Honek 14. Hamalau urte, Bai. Da Bitorrek... Da bost urte zarra, ba. Bitorrek amasa eberetzi. Holakoa pasatu. Holako zei hobeak. Beste batzuk, pasatu dira Zoko izolako. gota ama usteko. Nik 10 egiteko. Niko hiru eta hamar. Ba, egiteko. Hiru eta beratzi egin da martzoan. Nagoni. Kopa bat iruazio. Onda. Gota beratzi egin da martzoan. 10 egiteko. 10 egiteko. Bai, egiteko. Agin jodura ni kopi jogatzen. 10 egiteko. Neuke kobretako bada merke da. Da pagetako bada karuena bada. Hau gozala, Ari arratzen bai. Euraitek ezaustan ez ari iztetu. Jaialdi ikustera geurek ikungo ez. Dalantxek, talde bako ziren kotxin tazi ziren, da eurek ikun Zazia, itzen. hori dut para, Tazi bat egon bai. Orduan egon batzuk egin egon konzerke modun egite honak, armero zauen tazi euken. Antxe, joan ginen, joan itzen Bilbora. Dan, Jat solizue, ontzero begurta, bai, da, Hartuko da, ikusi neban jaialdi zen. Baina, gogoan dekotzela negar ginoan, da gero, Pasagoia eta ba... 12 urtekin argazki hor nago, 14 egin eban, baina 12 urtekin txistua jotzen ikasten hazen izen. 13 urtekin taldeari lehenengo zonotzen nego 13 urte neko zela. 1913 garra urtien, ermita baten. Da, horrexek eurek nire taldi, oseak nire inkesten nulizinak. Ni baino, sartxo, Nire behatzi hon, 13 Osa, urtebete berandu, hementik urtebete Bai. berandu. Urtebete berando. Urtebetera, txistua joten ikesten aziti, urtebetera taldiari jonotzan. Dantzari dantza, da erregelaak, ikasen dituen solfeoz. Ez zehor, inun, horren erregaleek itzan agertzen, musikaratute. Da nire aitak, kantau, edo abestu, nire solfeoko profesori Don Modesto Arana, apaizai, da musikaratuan. Javier, Da, Jasu, musikaratu. Eibarren beha... Txistua ikasten Eibarren. ikasten ez da. Eibarren. Baina, Javier. zero solfeue, abadiaz, egunero joaten izan. Berrizko abadiegaz. Bai, Javier. da, solfeero hasi, Da gero, egunero, da, hilebire txistua ikasten Eibarrera hastian behin. Nik analizia izan, 13 urtegaz ikesten. Gari begire. Gari begire, hori izarra hori ziren, da gaztena, analizia kuadran, da, bueno, alako maten bakor gaten, da gauzio egin etxo dugu hori. Handik urte betera, hasi nintzen. Bueno, ala nolan, ez dakirik, zelako. Azken mailako moduen, igual, beti erdiz por erdiz. Eta, hasi ginen zan da, bueno, ni autore egin duzen aukera balako, ez dakizik, banderen un mailan. Garazen jaizu, berretzen biziz, Berriz emizio, Sofía de Naciones, edo esak gure moduen internacional. Eta, bagen bizen, honen hausen bizidan etxien, nomekatzalde baten, ez egin bera, gaur emaina. Eta jozte batek, ni behin urte bizarra hori. Bueno, gauza bat esan bihan dontxeze, gero xereztekin beran dute, ze pasta bata. Ez que gure batek gutantzari egin behizu hau. Berriztarra, ez da, egizizkizu, banderi egin. Banderi gai, berreztara. Nari banderi hori puestu den dantzan. Ni beste gandurek, sekule banderi egin ez da, eurretik urte bitzen problemak egon da handikoan. Horren ari da, bate baino, Angel Etxeita, da bere anaide puntu, neurek itxu eruzio. Angelek ezaban, oindik hasi bizio golan, altzaute, akabo, gaur arte. Haren, martxo ben, bi. Anaizie, iru, martxo ben, jauz aldatzeko goi. Akabo! Hoxe zabalako batek. Hase zabalako, orduen denporan, hori zalata ez zala. Banderi gai. Ni akortan hasi, Ba. ni mutik Gau. da banderiga zela jale upea. Hortxe behin bizikula. Jale upea, jale upea eskutara Baina, putartiko ega. eskutara gonda, eskopetia lortu da, baina, kontuz. Zetako, zebeti. Hau zi, banderi jarre? Bata gure eta beste gure? Bai. Bueno, da saldu, haike be bai. Haike be saldu, banderi. Banderi gai. Baina orduen, egote zaba,
gazte bat etortzen libeño bi atzetik, hasi bide, bizan. Baina egitetan ongi. Ia, nok hartzaun erabaki hori? Txistulariek? Txistulari. Beti, eh? Baina, obi etzan aurrego. Eta beti zaten zan txistulari jantzarie? Obi etzan egon hartze bere, Jakin? Beti ez, obi etzana. Obi hau ehaik. Laguna. Laguna bat. Obi hau ehaik beste bat, etara. Baina txistulek izatu ben lokin bat dagoen, ez? Bai. Da, aurrezko eta atzezko bai. Hemen gara imailan ez. Ez? Bueno, Aurrezko eta atzezko ez? nik izango zuten aurrezko eta atzezko baina garazien egon zan urte batzuetan, baina terrible bat egon zan. Inope zegoen. Inope zekin, eh? Ego gintzan, analiz ditan egon. Engaldako nire gunean nahi. Zuen zorra bada? Zerra urte bizan. Betzu gazte bat. Esan dut, hau zelik ema dintzen ze, ja, argi baten. Hori ez da gondo. Gazte dintzen, eurrezko atzezu gara uste, beste bat zuri, kuadrilakoei. Orduen, preparatan ziren nahi, edo ze, intzuzen, nire gota bat, eurina bronka bat, bronka interesatzen bat. Eta nahi bat, hori gara, ikustu horreizu, El chavarco les pien, la vida que lleva junto a Jaime José González de la Dios. Así están, horrezko egin, galdu zen leheneko posuen edo bigarrien, eta gur. Ara zegoen da biletak. Da badino maixu batek. Da bera dantzaiz. Dantzari zen ikue. Aurrerako epokan. Da, horri erakutzen apetxego, ezabar nola etxik. Gure egik edo muntu honen gazatzen nahi. Baso, makina albidare, alabo hauzu Hori irakutzen zana. Hori irakutzen zana. Bai, berrezen da, bai, garazen da. Igultzeko da, zeuro bi da, bai. Ez da, egiten da baina duten, ez que, horrauzan, lanperza, ez da. Hori, askotan pasatu da. Baina horre gauzo guztizio pasate gauz. Hori pasatan da gruzkuen da, leheneko urte bat edo beste, nobra kantue pizkat gehien txu ikezi arte. Bai. Horrezkolari, buruz daruz, lau paso, saltuek, pasue, Balzue, eta bestieta. gabiletik eta ez da izan da. Holan, leheneko ikusten dabe. Eta leheneko hainbet biderrin ordureko, Bai. musiki hartu bari badeuke, galtzen jak horie... Atzamarrake, kontutan galtzen bada, agur, eh? Edakado, una bini. No Baina musik, rapeo gero, eh? nik zare esan dut, ontxebe, nik hasi joten hau, derdin buruen. Zanda iztela batek, mega hasiari, bra, neguru da meku sartzen az. Ba, behar musiko izera. Musik, soinu dakizena, paso bat egin, gero salto nos datu zan, berak musikiek Honepez. erakustu zazela bida. Aitor egun nire ondan. Hori bida. Horrepez. Bueno, beste gauza bat daiteko buruen azinetik jakiteko. Garaita berriz bitartean, bueno, da ez garaita berriz, bakarrik hilorreta eta danen artean, beti gondirez diferentziek eta jantzan era batera, hau, hobeto jauk, bestia txarra jauk eta beti ukidozuz gora bere batzuk. Gu beti gabiz, jantzan, zugandik gazetik guzta. Eta jantzan jantza egiten dugunean, berrizko erara, Beti esaten dugu berrizko erara, jenteak esan ez da hien, ez que garrain horren ez da egiten. Ez, bueno, ez berrizko erara egiten dugu. Ez que, zuk esplikita mozu, Zer deko zuen artean hor da, bueno, edo zer egon da, edo egon espada zer dago. Eze bestante dago. Ia, esan ba. Baina, gauza horreza da. Ia. Gauza horreza da, gole pesango dut, ere pesango zu, barri esango zu. Esan ba. Zuk berezko erara ikasi mozu dantzan, gauza batzu dekuz puntu batzu diferentiek. Da, berezko erara izango da, ez da? Bai. Da, garaiko erara ikasi mozu garaiko erara izango, ez? Da, beste diferentzia, ba, prestau. Hor baino diferentzia dut. Hori baino ez da? Ez, beste egize prestau. Oine- Ni neuktak gian partetik, horrek ez da gehiago leko da. Oin esaten da moduen, izkera moduen, bierra. Bezatxo lana zatoze, bueno. bierrari, abile gontzadia. Da hemen holan konsiderote da. Erratu zebenak. Da, sostene. Hola aldekoak, Otra vez vienes aquí, ¿sí? Oyes, ¿sabes lo que han dicho aquella pareja o aquel grupo de los que fallaron en Berriz? Han ido a la camilla de Chisto a buscar esa partitura para ver si está en condiciones tal como tú tocaste. Y resulta que parece que sí. En la partitura está igual como tú tocaste. Ah, sí, han ido. Me he enterado, nos hemos enterado.
Vale, es bueno saber. Da etorri ziren, ordore de baina lehena, taka, eurak, parkezke. Hombre, zer ba? Parkezke, zer gatipa. Tero zaite, bai. Zelan jakin dozu hori. Baina basta izera bagaitzeta. Gurozu, neukizatie, ¿queréis que os diga yo dónde habéis ido? Si no queréis decir, habéis ido a la Camelia, dice usted, ¿eh? ¿Y qué habéis visto allí? ¿No está tal como toqué yo? Sí, pero ahí el compositor que lo hizo tiene una rata, está bien, bueno, pero allí está así. Pero para qué te lo digo. La única vez que tuve conflicto. Handik aurrera, aunque lleve un tostón Andrés Madalén, en partitura, ¿eh? Tostoi bat erun da handik aurrera. Andrés Madalén, partituria ez da. Handik aurrera, bai. Bakoitza badu botón. Hombre, Andrés Madalén jo biru, hori dik bada bigulda. Erreza izen da, las partiturias. Jolín, nunca fallo mal. Lehenako moduen plazera urten ikuen atanain pintzera esti batzuk egoten. Dana, dekona dana pintzen. Enseio eta migul, Zolan egin dago gogo barik. Gogorra hau ez eta Urten plazara eta aldantxu egin, baina espalda egiten esaioan gerosilei. batzu badatze, zortzitik igulo goi lau, beste batzuk, zera, gogo bari da bizela zanbia. Zera, pura sangre bine barik, hoxe, oino taldi madat, nire taldi madat, batzu motel txuek, aldandiko da motilek, eta errezein nahanako bai, beste batzu da zu, da za, igertzeak ez zu, a tope, zu, eta zutik, eta hanki igurtotze erreztasun edekelako. Zen zango nuke, aurten ez nire taldi daulako, baina aspaldien berriz mailan bintzet, taldi daunek desentutxuna da. Da aurten Lorzoko bat, Lorzoko John, esan handok nizena, kaja laboralien direktoro bolon berrezen dago. Uli zuritu da bintzet, da, bera de Lorjon, dantzari biliko eta patziko goten izan, ikaz erakusten hemendik. Bera be dantzari biliko. Eta, zostane, dantzaileeko nadeko zula entzut San Pedro Gonien, ezin izan berak, aztekun izan da. Esan dizigel domeki. Berrezen nola dantzan egiten den egune... San Pedro Egon eta San Isabel. 29 de junio y 2 de julio. Bai, da. Zostane, domekan enbida bebaredo. Da, domekan aldozu. Tozu kaga horrozi mirek eta. Joan biopa. Zostane. Da, antxuko ziren. Plazan Andrias. Da, Santosek ez da egon zan. Metxaz, Euskola lehen izan duguna, hanki ez altzeu baino, zuelten dut noitin dabena, da berezen dantzari izen dienak, Santoro bai. Honea dantzan jotan da egiten duguna? Bai, parekan. Bai, dantzari pasau dienak, morduek berezen. Hobi hauek, onak, desentiek, da, idanak etorri zen, esko kruzate, ideko grupua. Hori San Pedro Egonin, domekan behon joa ba ikusten. Osak ez, errepetidu, baredo ikusten. Da zanten zilein iban aurrezku, Carmelo Anguisa barik, haren koinetu gehi batek. Bai, amorin ez daun. altzuek. Alto zuzena, anai bidie, ez duiz da marrein dauna, egon dana. Carmelo bera besteko edo bie. Iban, aurrezku bat, San Pedro Egune zan, San Pedro Egune. Iban bero bat, negro Etxebarriak iban atzeskue. Bajonazo terrible. Hori publiku bertan dantzari hibridin nausuzek, nire daekuk eta gazio berro eta marrutekuk eta kusi ebien. Arreke iban, dantzari berouen. Dantzari eta bueno, zein egin guziote. Etorri zan, ensaiokin berek biharren puestu nahi iban. Sekulen mako lekun. Amotilek. Eta gero han bitxuri emaren estudien, eta daula de este Donostiar dantzari bat, goizaldiko bat, da
Zuri ez oso egiten zindabiet entrenaute edo. Zuri pesteko nagusi, Jas, da arteza. Elegantiago bera da zera baino gondio. Da. Eiban, aurrezko bat, bordao. Nire gatu nintzen joten. Horte, bigarren zapaterue. Cuidao. Da. Geste guzti. Zerri xoka da. Urriko domekan, bare dara jentie posiko duzien dantzare ikusten kutu. Eta zapate honen duen borame, ez dan azpertzen erze ikusten. Oin honek esan dauna, amazten beti ez. Baina urtien irula bider ikusti erren. Baina, zu izan duzun eren, jantzaki honak. Jope. Etxarra padirez. Atek abezu ni zuriak. Oso bat txubete atek abezu zuriak. Galako me ateko nintzen. Launakoan segaitit duzue bik. Hori be, ezako bat hori. Berri zen, nera iten den boran be, da Leandro den boran be, oin urte nime, oin urte hola ite zuan. Zergatik? No sé. Bi. Bi, gara jemalan txaitzen jo. De jurretan bai, hemen duren zaune hori azkeneko pasue launangoen, binan gue, hori nik nera akordeko ziren hori zautu da. Baten lehine banek, beste forma bat, bi, erdik egin je. Baina, beran ezan baian, etzan hori ontzat hartute ba, atza, kendu neban da, bueno. Hoxe da, baina hori gure itzen da denpura mola itizan. Bueno, launakoen hori horretan joanezkeo beste, oza, besta onduzta dena da, gara azkenien sortziko egiten dena. Hasiko danak egiten dugu sortzi, banakoa behiten dugu dana sortzi. Ez, launangoen azten da launan, da azkenien akabatzen da sortzikoa. Sortziko zu egiten da, Sortziko zua, azkenien. Banangoen. Oso, Baina banangoen eiketa sortziko banangoen da sortziko koloketako. Koloketako. Bana urtako. Egra azken egin danen parretira da. Launeko ikesteko hori. Launeko sortzi, bi egiten, sortziko zua. Sortziko zua egiten da, landakoen, azkenien. Hasi egiten duguleako dantzan, azkenean dara batera. Neupe epoka bateko ina joan. Banangoan amaitu dana batera jatzen duen jantzan. Binan gabo dana batera. Ez dut ikusten... Urte bat zutan hemen nintzen ulan txekeiek. Kendu hori binaka. Da, bite bi. Olan txebil nintzen, urte morduen. Ero hemen alarde idurak zean noaiten azini, ez hemen ontzate manta, bueno. Bueno, da beste, hori izan ez duzuna biten izin hori. Txantxangillo hemen. Txankarrankoa edo. Hori txankarrankoa, beroi bera dantzi hori da, baina hori txankarrankoa, hori espata dantzi da, ala dantzari dantza da. Bueno, beha, noki bintin dut izin hori, no? Hori kapitaleko geroko zerak etorre. Bai, dantzari dantzi untxik ez idabe. Zeo zer zer ikusireko, dantziagaz. Ze txankarrankoa, txanko errenkua. Errena. Txanko errena. Osea, que hankak, errenka da. Zeo errenka baten gani. Zeo zer ikusireko izenak... Izenak bai, txantxangillo baino beto. Beha beti txantxangillo do txontxongillo, nik beti zut onde berri zin eta mugundetik txantxangillo do txontxongillo. Eta beti partituri guztietan betu, honek izidoan zorenak, bere metodoan. Da txistulari aldezkarien bebai beti txankarrankoa. Txankarrankoa, bai. Zer da hori? Daigo lobeto izango da. Ez da, beha, nondik atara hori izin hori ba? Nondik atara? Zu bitzakarranko inozetutu zuten, ez? Ez hemen... Txantxangilua ero... Txantxangilua, txantxan edo txantxangilua. Erregelatan aurrezkuen pausuren izenak zelan... Zeiek. Lehenako zaharaki, hengo joa oso erregelak, batzuk ezate ben, erregular. Hengo joa zeiek. Da makila joko noiten dien ape, aurretik egiten dien eskasak. Makila jokoko zeiek. Eskasak zeiek, Zeiek, zato zien. Hori zin hori bai, Zeiek. Da izena... Lehenako pausu hori, izate baterako? Izena hori pausu hori? Pusuak. Ba, pausuak. Beha zeizen. Besteko ez dizinik hori baino? Da bestea... Saltuek. Oin saltuek hori? Bueno, batzuk ez da ipanen zeklazik, nik horik izan ebanien diru saltuek. Oseak, saltuek. Saltuek. Beste batzuk eta ipa jurretak baten bazan. Jurretara zan zatzen horri. Beste izin batekin.
Txakorrin kabe inoz, ez dut entzun zuri. Ez, Nikolazik izan eban, Saltuek ez da izan bai. Pausok eta saltuek. Bai. Azuk eta saltuek. Da, erreglatan beste pausun baten izanik ere ez da? Nedaki ala ez. Oino uxe belen izan duena. Gueta boten dena. Zeik, erregeletako zeiek. Zeiek. Da, makinako kunditzen dien eskazape, batzuk ez da koño. Hartu joan xakarizek zeiek, edo eskazak. Egul eskazak, urbetzek ezabanek etara bala liburutatik eta zinenik hau de algo de la pezuña de un caballo. Eskazak, bai, eskaza hori, izen hori, gulega kaskotik gora guliaz nalekoen antxe berban bat holako zen bat etedan, horrek etaratzen da behin, baina guk eskara horren beste dedika dute geuketzun dako izen batzuk aurrera guk, beste egin. Beste guzu bat esan dut, erreglatan, betzatzen dut. Artia da, gabietak ditu, Geldi zen? geldi. Txankorrik aurrera jumarik. Iztoteko zion nio, dantzari bet, ametin gurti, iten da. Zer egiten duguna? Hau. Hori horan ukite. Bai, salturik egin barik. 10 puntan, bai. Salturik egin barik, Bai, saltu. Osea, gabiet egin orduen eskerreko hankea salturik egin barik, Bai. geldi. Batzuk bizitxoa besta... Hori nora. Hori horan eukin. Saltu egetxo. Ez grabila egin. Nabara estilo gambiten, no? Pero Serafinek nik lehen hau, oinuri urte, Zanperutako bakarrik oingo modun negu partien astero ensaiok eta pentsau ez. Pentsau. Zanpero gaieka etortzen zin, da zena urtien birriten egiten zan bakarri dantzan. Ermitietan behoinen dantzan juten di dantzarezik. Eskabe dioten da, gaietan. Orduan ez. Dantzari ekotu zen erreko dantzari, baina beste erreko tokitien ez egon egin. Zanpero honin da, oin, lehenako bokotan deikin bat izaten bazan, zapatero eta zen Paris, Londres eta berriztik. Gara ekipi guruko salida bat, salida bi urtien, da beste bi. Baina izaten ziren, kasu baterako berrezte garaik nostatu. Serafinen edo Serafinen haiken defuntuen mailan, egiten zuzen berreztei edo berreztei bost da garaik egiru edo, zara zuzen horrek... Da gero da, hosti, ez zaiok urtien, ze beniken ze, pare bat egibete lehen hau, aurreko dantzarizek, aurreko urtietan egin denak, edo beste batzuek, barrezek, betara bier bat zituen ensaiok egiteko, para bat egite lehen hau, puetezan, mutila izaten. Bueno, dantzari biok hartu San Pedroetan. Bueno, eta igola dantzari batxin haintik handik edo zerbait ikiztiekoan, afesin dugu genetzien, zerbait ikiztiekoan edo, urtien barri sartu dira zituen pare bat hilabete lehen hau, txetulari deitzu zen. Dahi, San Pedroetan dantzari etorru biok, kalinto paute edo, jeben, abai, bueno, bai. Ni noi, edo bai. Da horrek urtukoek saltzen maztuen da, bat eskondu bat zana ez dutu dik joan. Zuri orduen. Eskondu ez? Eskondu ez, solteruek, zan orduen. Da, barrezeto pabi ban, lebi lehena hor, zamotli bat eri. Bueno, Zanperoetan dantzari etorro biok, da, honen egurtan hasiko eguken saio egiten, da, bale. Aitek erako duten, ez? Nire aitek erako txustan. Ni ez dira behin ikutan deitu. Baina erakutzi. Eta zera behin deitu balozta, ni banak izan. Deitxe askotan nola zeu zan, dantzariek. Hola. Aki dantzariek, koina, Osea, etzeko kortan eta aterpen eta holango askotan dome katzaldetan eta erromerietan eta holango guzti. Dome katzaldien? Hau bez segurua. Dome katzaldetan esan ditene. Hau bez segurua. Ezin ditene holango guzti. Erromerietan. Hau ele, seguru hau lehenengo dantzan deitu zenin dantzaritzako, bero bada.
Nik sekule... Ez matematika zatu, baina baneko hiru gaingo orduko, Bai. Nuko banekue. Uniko, espatako nosiko pasurik edo haize bat aritu zen. Besti dara gauten dugu esan. Hori haite datzari zimakue. Haite datzari zimakue, Anaizi datzarik ez den ikusike, handik hartutakue. Nobeda, garrezin. Nobeda, grupu formetan da gero, datzari baten falta jaula eta, claro, edate maien ez, baina, altura maia bat terribli eta, bueno, kuadriara. Enzei joen, posien handikoan basarriko etarte baten, amezortzien agazen, osea, handikoan dantzan. Hor dauzan hori argazki, nire Azalde. Horre zera binek edako txiku bestia. Bere gata nire kafezin urkun batzora dia hola nahitoko eta besti eta bareko ikizia. Hamle esan dut berdizen. Ego zera binek deituz zenin ba... Zo, lehenengo ikasten zen duena... Perfezionau. Lehenengo ikasten zen duena banako izan ez da? Bai. Errezan. Normalein bai. Zaneko edo. Handik hasi bezin zan, gero... Segitu duguna egian. Jantzarik preparo hor, Oliviar inau edo jantzarik ikazit, eta gero... Ba, gero ba... Aintamitu egin hasi gutu zuen kontratu bat edo? Ez que txistulariek berriz mailan, txistulariek berriz mailan obligazioen juetxe, San Pedro dutan dantzari talde egiteko, San Pedro eta Santa Isabel, ez? Santa Isabel, bai. Gero... Talde egin, Talde, horre egun bizitzerako. Egun bizitzerako, talde egin. Bueno, da, gero ze... Ba, haiek eta zon egunen eta txistulariek autoridadiek ezotzen izanen nipe. Egun haiek eta zanin, ba, Dezio, esan da, mezaurin prozozinu behar. Dantzari egote ziren, prozozinu nenizan bueltan. Galdu da hori. Jose esan da... Mesaurretik? Bai. Mesaurretik? Bai. Mesaurretik. Mesaurretik itzan, elizia igueltik. Alkateagaz da komprazioa eta? Autoridadi atzen. Dantzari horrien. Agintari egaz. Agintari egaz, dantzari eta badik prozozinu behar. Elizin gurue. Plazan, goiko gatetik urten berrezen, eta plazara joen da plazan, abadipa eta zinen armailan alturan, banderien dantzien, kuruñarena. Agintariena. Plazan. Haiek plazanin plazara. Mesa baino lehena. Lehena. Eta gioten agar bailara, autoridade gatzen dutu ziren. Baina, eraitzotzen banderiai, bai. Da, tron, liro, zanea martzi goten, Bai, Batzikoek, bai, beti. Da, zanea martzi goten. Zan banderiai, da mitzen zan egiten daba, Santiagoni prozuzinoen. Banderiai irain, ban, plazan jakon. Inazio, patroi handian, aizu. Gero, haidin, Agur. Delixara. Da, Elixan, orduen, horien bat bezakoten baina, Agusiek, ordenaz, Agusiek, eukidoan, ardura bat, bigarren lehenengo bankoen dantzarezin. Beitu zelago mutilek, ara zure lagunen modukoek. Mesetan. Zure modukoek. Da, bigarren autoridadik, eta Agusiek hirugarren bankoen. Bai, Lehenengo bankoen dantzarezin, bankoen. Ordeko zua, gizona, gota mazi dut. Dantzara egutzen dutzela. Atzien Gota mazi duten autoridadik. dizitu. Andrik esatzen, bueno, zu dantzara egiten mozotik jokolik ezikot. Guen ayuntamenture eta izi erremintiak, lendako maizi errezerbete ben, aurrengoa. Da bigarren autoridade dut zan. Egin deliz hueltie? Osea, dantzariek autoridade baino importanteagoak, ezta? Aurrengo, ba, komodoa bigarrena dozer. Bueno, dantzariek. Da, gero prozesioak alata zanien, dantzariek jutu ziren ayuntamenture izi erremintiak eta mesta. Da, mesostin urten da, hartu erremintiak, da, zanien, zero, eta bai, banderina, agintarina, autoridadea zindala plazara. Darra, einarko eta jartze zinda. Gazalo datu hijo? Hala zen. Dontxo urte... Arkue, zelan arkue. Batakin. Bai, autoridaderi. Autoridaderi, atzin etortu zen autoridaderi. Bai. Lehena lau edo gozonzo galoina. Asociado, Da atzin, da plazan bueltan, tak, zibietara igon orduko autoridadiek, buelti hartzen da benien dantzarek, tak, paetan dit, Barruen, izan barruen? Ez, plazan. Plazan. Gero. Mesi amain jute. Osea, mesa erramita barik. Bai. Erramita gitzi du, agintamentu eta mesa erramita barik. Erramita Mesa ostean, ostera, udaletxera joan, erramita gartu, da autoridadea agintari zindala hilo urten. arkuein. Bai. Da, plazara Buelta bat egon. kolokatzen diren dantzariek, Bai. atzin torten dira besteik, eta
Arkuin, eta Arkuin, eta agintariek... Azpiti pasau. Da, handeli plazatik pasatzen dira, Arkuen Azpiti. Dantzarien atzi ikuten diare. Plazan Bai. Plazara, ayuntamentu hain urritxoa dago. Da lehen ayuntamentu plazi bertan hau. Urtetan dantzariek autoridea egatzi. Bai, da hemen da tribunia. Dantzariek, ona. Ona, ni txistula hemen gatzen anien, dantzariek, arkue. Arku beti plazan dire, kolokatzen dire, Ja plazan, sartuko da, no? Plazan. Da gero hortik aurrera agintariena eta... Gero dantza guzti. Gero Bai, dantzari dantzainekoen deskantzu eta pontxi, Dantzarian zara... Amaitikoen pontxi esaten hori beti zo da berri zen ardazuri arrautza batidu eta arrautzean aztate edo oinetik nabe zerbezie limonadiaz biguel baina Lehen zain dira. Hago guzti. arrautzakin. Arrozuri. Arrautzak batidu, ardazuriaz pontxe. Da, aidan, da gero? Gero arreglak. Gero erregelak. Dantzai atzein hartin traba pezinoi, Ara monez. Ni gero berrezen. Erretiro bastarra eta itxirremintak eta traue. Da gero hazi erreglak. Da, zapakaz edo... Bai, zapak. Zapakaz. Hori, zenak egiten du, zapak eta zintxarrepo edo... Bada, zapaka, Beti zapak? txintxarra zer da. Ba. Zapak kompleto txintxarra da guzti da. Osa, zapak. Dabari zapak di horrek. Ara egetzen Kaskabelez. bukat... Ara ez diketzen. Elisabe bai, Zirketzize da dana jatien. Da, dantzari dantza o erregulak zapaka? Bai. Hombre, Beti. Zapak ez diketzen... eske horrek entzen di... Ayuntamentu. Hori entzen da, dantzaren amen, durango zan baian, da, ez tegetik. Hori amen eukio problemia, Nik amen errazen eukio. Osa, beti itezin zapakaz? Beti. Dala. Elisan ezin zuen guai. Da gero urte baten neunitzen dantzari egin hori dugu. Aitor, Nega, Osareko zuen, arpeien ez dozu zen. bai, artiri pestoko ditzi. Osabeak ez dutzo diruri, abaidik monda. Da, gero Osabeak ez dizikoa. neude, amenzuak itxitia gero ni taldea lazen zenien. Berrizko fondako da. Eti nagoen horik, egun bat dira, San Pedro egune. Da, ayuntamentu zarri, lehen, Elixen onduru egune, horro, taite, ez dago fotografia, da. Dantzariek preparo ziren, Fallo bat ez duen, ez tegula kontetan agarra. Zeine, a ber, zein fallo. prozesio amaitzeko, prozesio azteko, A ber, nez aurretik prozesio azteko, da, ayuntamentu binitzari gengo zan, dantzariek, da, Pedro Maria Alkate, da, Antonio, Benite Alkate, da, are bari horraz, abadi gurtzen da benen izpien, kolokatzeko prozesiora. Betiko moruen, errekaue, ilitxatik. Abadik esan dabe gaur ez daula prozesinek. Se suspende. a ber, itxuzu bak edo. Esan ba. Prozesinu se suspende, prohibido. Prohibido. No, abadik, zer ba. Da, ene. Prohibido bat, beti zau genduna, prozesinu. Dantzai bandei irain eta lehen esan da moduen da. Tenente argatik esan, antes ez dara garen joan nerondu neban da. Da, bieroak itxia orduan. Da, itxi dantzai jogarremiko barruen da meseta bez. Toipea. Eta egun zuan dantzat, banko, nun jarreko zan, ningu zuen. La gente zarrak azarre, blatxori azarrien. Kostumbi, Baina, eso egiten, kendurik izango rekostumbrio prozesio dantzari egin edo eta besti, zozeuko da guztena, da, zozeuko da enterokona zantzan, zar batek, hortxe harrazin da, gure itaz da. zibi. Da, zuzeko da guztena? Eko dabela motibu, zozer, guztena. Eko dabela motibu, zozongo dala, hartien. Pero, kentzeko hori euseri ju hori, da. Bai, zero, claro. Lefebre. Hori, lefebre ez atxeo. Oina abade itxe itxi izan. Da egun, ankoak otore.
darek itxuri epintza bat ez ozan barroge, bueno, hemen bandera nazionala eta Elizan eta eturreik eurendako maile reservaut eta zer, Elizan, hori holan izan Elizan, arek baino gehiago bai, datu zela piluen. La bandera etxireri da ayuntamiento. Bandera egitu, nazionala. Con la bandera, esa baino gehiago bai, datu zela piluen. La bandera etxireri da ayuntamiento. Bandera egitu, nazionala. Con la bandera. Ni pregunta, badia, zehar jikendu zuen bizia. Ari da zarra izateko, zozoko dala. Zoztan, Alejandro, horrezek. Formazioen, bandera nazional altara horrein, da gero horrentako maile reservat, zer, Elizanarek eta beste dozein bardin da, Así que, horrexetik. Hasta hoy. Orain 200 urte bai bardin, da orduan ez egoan bandera nazionalik, Da bardin izan, ez da? Da orduan zaitik baita, gero ez. Nik diotena da, bueno, hori bandera nazionala badakigu da nondi datorren da zaitik izan da, ez da? Bea, orain 200 urte nokit eutzen errezarbeu agintari hango esarlekue, da maile eta dantzari eta dana. Abadiak ala herriek. Eta non ikitoreko zan. Hola klase da hori. Bueno, hori quasi... Lehen berritzen hauten izan haitxe. Haitxezkue, ero txoposkue, hori pinue. Lehenengo zera... Aretxa da. Normal esaten jakola da txopue. Ez da txopue. Vulgarmente esaten dena da txopue. Bueno, txopue hau Txopue pini da, baina lehenakuek doninatza. Donilatza. Donilatza. Ba, jaizien... Doni santuena. Doninatza. Zehar bolako nire doni. Aretxa. Lehen aretxa zuan. Atxa duk aretxan kontrazinua, Aretxa, baina aretxa gaztaitu. Puntan edo... Doninatza. Zoitzan, koipia, egon ez da jendalako koipia, baina puntan beti pintzizan baserriko hartue edo hori bai, hori beti pintzizan zerbait, bera utzuzik ez, pino dar bat edo txopo, zizarra. Gure gaztea denpora, nizizalako fako denpori edan alakue, bandera bat, funtzionala. Obligazio, Aurretik ez. Aurretik ez, baina gure... Sartu zutu hori. Aurretik ez zeuen zan epiten. Gerra horrien ez zeuen... Da, ze antra atata ziren San Pedro gunen eta Santa Selena? Alkatik gure danak. Alkatik esaten txuna. Da, Franco baino lehen hau zer? Bai. Gordin? Bai. Alkatik berak esanekoak, Bai. Bai, Franco denporak usta hori, Bueno, baina, beste gustatu ez dagoenean, urtean barru eskonta zena zuen ataten. Altala bai. Bai. Urte barruen... Eskon barriek. Bai, eskon berriek. Hori berrezen bai, Berrezen, Gara Garainez. Eskon barrik ataten zen... Bai. Gero besteak alkateak esaten dira. Lehenengo horrezkure, fulana, handak. Eskon barri? Dantzarilek zerbitzaileak esateako... Bigarren atatzen aurreko, bai. Dara eguten dira alkatiana. Alkatiak gainen txapelak entzutziet, eta bueno, zeintako jo. Alkateak entzutzu... Dantzarilek. Alkatiak itxoko dute. Pentsuna. Alkatiak itxoko txapelak. Zeremonia bat... Aurtengo bintzen. Bai, senyor. Rostendro bat, txapelak entzen joek eta preguntuzek alkatiak gana zein tarti guna izutean. Zango txik, fulano. Kongoituk, txapela eskunda, Alkatiak preguntago hartuko dabe eskun. Tak, hartuko dabe eta txapela eskun etor gehiarek. Nizki errezen da. Iden, ari itxotze baneko zarra lehena baneku, Nero baneko zarra lehenan lehen haitxe behin, baina urte asko zarra aztute hon zan. Da ba, oineiken da. Zu biztu zenuen. Nik eskorten bai. Taldi meinen ani, baneko zarra. Taldi egeiban. Luzi da eta kendu. Baneko zarra taldi barrein eleik egin zan. Guk ite genuen hori... Haino zein du, atxinei. Da, bueno, aurrezko zertzen da nien, etxotze baneko zarra, da, aurrezkola hartzen daue eskutin eskieten da sokara eta sokioten da geldi.
Da entre haieketan danein puntara, orduentxe buelta egin da zokik. Da harek mutilbizek, haneskie erdien eukidabenak ez dabe mobitzen, entreago arte. Atza buelta egin alkatea preguntago bigarrena zeinatara. Aitzok, Bai, eta otra vez. Ulertuek, A ver, bai, no. Beste gurean, no se Alkatiek etara, baneko zarra, desafío. dare bizek antxongoi alkati atzin da geldi. Entregetan da benien, orduintxe, bigarrana zeinatara preguntatu, bueltauta. Da bigarren atarata gero, beste guztiek gero. Gero euren nahi da bena. Dantzariek euren nahi da bena. Euren nahi da bena. Zenba pidal bintezan... Lehenengo banaka eta gero binaka, lehenengo kueta bigarna banaka. Banaka eta beste horiek binaka. Abestari Damen agertu zen, bai, eta bilon agertu zen, biloko talde batzuk konkursutatu zen da, beste zeide batera, dare mutilbako txap bat taten dabe. Mutilbako txap bat, bizelanien, binaka gero, beste zeirek. Lehenengo lau, eurek hartzen da bana azkenengo egeuren dako. Da hemen ikusi joan konkursutatu dira. Lehenengo bizek, banan. Banan. Gero, erdiko laurek, binan. Eta azkenengoek, euren dako. Bakoitzetzako banan. Arepe sokara. Iez, sortzi. Bai. Baina hemen leku batzutan, nik konkursuk egiten zinen ikusi nama, danen zengo da balekua, etara horrezkua eta atzeskua, Hombre, por supuesto dina, bale. Gero zeirek. Pasa que, hoxe. Denbora gitxia egiteko igual. Baina, Zer gero, pide egiten zara gauza bateko, Zer pide egiten zara zuen baita? Ba, goxin diluntzien da. Zantezio lehenin goxin diluntzien. dantzari mailan, Iluntzen zer da? Zolzit errezik buruen. Erromen jase baino lehen. hori dantzari mailan. Teke, teke holako, holako soinue. Hori dantzari mailan. Da orduen denporan. Eurrezko egin izan, bueno, gotek egin izan, jolan, etxauten, Erromen, gero bai. izorretatik grupi, garaiki beste bat, handiko bat beste bat, da berrezen eskatzen dantzaren zei, bueno, guke gero grupu egin bizo eurrezko bat. Da nostoko gozaguk. Notek egin izan, itxauten notek egin izan. Hoi, Orduen denporan, Ordu denboran noz da. orduen denporan esako zorik, 18 urte leku izan nien, orduen Oin berro tamar. Oin berrogei urte. Oin berrogei urte. Beti izan, erromedia gunien, San Pedro gunien, por ejemplo, diutzen 8 eurrezko. 8 eurrezko, diferente. Dantzaiz egatik aparte beste 7, edo 6. Hori seguro. Bai, Hombre, Ba, gero hormitetan zetezan mesostien be, zetezan hormitetan, nezia metxikuen, eskatzen autoridade administrate urtabanako permisu eurrezko egiteko. Da lehenengo zetezin bauzunako, preferenzia. Lehen zan duzu, batxine, bezala iten euruzkorik. Bako zan dau? Nik? ez... Ez dantzari antza. Barkatu. Dantzai dantza lehen hau ez zan egin, baina horrezku bai. Hoi baina bai hau. Oine aurrezko dantzari badauz gaztetxue gehin bari giunan. Ba, ez eta. Meretzen bezapostu guni bari gatu zen aurrezkoa. Hori seguro. Da lehen hau, dantzarik itzan oten, baina horrezko bari bez. Beti horrezkoa. Zauztien, da jutzien, kanpotik etutu mazen gara, jik edo juretatik dantzari eskutu maziren, eurek antolatzen ben, ingo jo aurrezkoa, ingo jo reglak, bale. Zortzi dozein, Beti gutu zen albitetan. Ba, herriko Bueltarik egin barik gehiago, herriko txistularia. bueltarik egin barik egin baina nirekitik gehiago, laro eta bi urtea zor San Juanen, gaur da duran ezagun, horrezkoen. Gara punteo. Da gero, Laro eta bi urtea zen. gero, nik konkursu baten, emitxo San Herrega konkursu bat, berezen mailan, antolatu ben da, zokakue, servizi eta jurretan bai. Da, klaro, nik sorpresi gentiek, zen jugarek. Aurrezkola ezek, ez San Pedro, eta plazan alkati eskatu biako permisua. Berezen. Baina erromenizetan, juntzin eke benien, aurrezkola ezek eke banda zeskola ezek, ataratzaileak, zerbitzaileak, jute ziren, neskietara orduko preguntez aurrezkolaria berzeinatara. Aurrezkulari. Aurrezkolaria izinetara.
Hori gero pegu ginen, Da gero, atzeskuler jai zeinetara. Holan egiten ziren aurrezkoek. Da batzuetan mutilek, da igule zango zan, eta egin nahi duana. Baina igule zango zan, bera kantolatu eban aurrezko egitie, programoie, egin behiban. Igule izango lan intentzioakin, neska bat berak gustatzeako nantaratzeko. Hortik... Barren zein, Hola txokori. Hortik... Da igule neskie, antolatukoan aurrezko erregelak, bere lagunikaz, berak horrezkoen bera ikustatzeako neska bat ataratzeko. Hortik, orduan etortzen ziren, eskontzak esortzen ziren. Da, han eskie, konzerita zan hau zunan, oine, fulana eta joko horrezko. Osake, oina... Urte beti dikino banik. Zeinek ez. Posik urtetako, galardona da. Urte beti... Abadinon, satrok esetan jantxarrizek, da, por ejemplo, ero ni itara, ezta? Da, orduan gabien, aixak mutilez etxera junbier. Hori aixipin diukien. No. Da, guztu gana pasan duzan, ane sasoko neska gara egotea benainik etie mutili igual guztu ez da, gordotan. Antonio Patako langostia. Hori? Zatoz hori, Santa Lagunean eskondu barri, da Santa Isabel... Santa Isabel egunien, solterak. Horri guzek... Da Santa Lagunean gara jelen... Aztu inatzuz eta... Horri txapelpean negatu jatzuz. Atzea txapelpean. pentsatu hori da. Ano ze peina egin dut txapela antzio bai eta urte egin dutzu horrik. Detailetzuek, eta... Bueno, horre, ni betina kontetan. Betina ni kontetan, baina horrek etxataz azten. Claro, Beste guzi bat. Pasarana da gauza bat. Salonetzo egunean baten eurrezko ez desafio ikusitzen dut. Bai, hori kontatu zegat. Da kontu bat, lehena ikusina moduz bai egin barik. Hori egun kamitzeta mobiel. Zebet urte ikusten dut da zuk, Holan... Ba. Zer, ia. Zerik ikusiko, Marri, Zenbat urte ikusten dut zuk? Ba, hortxe deko dena da inguru, 12 urte edo. 12 urte edo. Da, ez zuzikule dira ikusi, Pedro Juan da... Nortzu ziren bez. Bai? Pedro Juan da Santiago. Nortzu ziren bai. Santu ninduen, bai. Pedro Juan da errotatxo. Julián. Pedro Juan da errotatxo? Bai, oine bizimale zen urte. Julián Bilbao. Bizimale zen urte edo. Julián Bilbao eta besti esan... Pedro Juan Zubizarreta. Gaztelorrutia. Gaztelorrutia. Barek euken mazkarize. Kartero unien. Julián Bilbao amiko zizan, Ze, ize garaikue. Garaikue, beketxekue ez, garaikue, amiko zi, beketxekue. Garai, galtzala bat egin bete borai. Da karteroan nien guritzi baina gora eukibuen bazkari bat arek. Da, bueno, jaizezan, Salonzon. Da, akorda dauken eureri, bueno, jungo haituk Salonzoa eta juntzien. Bazkaldute pasioa, da ingo jo erregelak. Edo zei, baina erregelak normali. Da, butzak. Bueno, guten ez danak, preseta edo, preseta abi edo, eta izan diruzio zan. Da bertako kartero zarra, Jose, hola begoia, deposita jo. Zugabat Da nik anta horren egin da entzun. Jai ikusi bituan. Da nik orduko banak izan. Zugabat eta gasolina ez da. Da, unok eta... Zezulari jan, ermitan, zidan beti otu zan. Romerek aurretik joteko pizatxo batzu. Obligazioa. Da ermaitikune txa, oine alpere da, zezula llegotik. Ez ermaitik da ermaitik. Oine, berandu nazti, Armaitik joa egoten dira. Gau pasaik. Jonitzuan da, bueno, formaiun sokia, barilla zen, plazan, da, bueno, enek euk, arruzko, enek euk, txuri gehienak egiten, arruzko eta atzesko egiten. Orduan, da, enek euk, eta ez, nik ez, ez da bai, eskalin bat, perpauzin, bi, bat aurrin da bestiatzen, sokan, da, zestula etorotarea zantza, urteben sokatik, txapela gartu eskun da alkarre behi. Txapela eskun, bize. Txapela eskun, kendo egin. Ez eskun. Agetzen txapela ibota. Burutik kendu bai. Da rata. Lora. Bera gure bare. Lora. Ege garabatu batzuk izituen. Garabatu, Zin musika eta.
Pausurik eta zer ginen? Ez, holako garabatu batzuk ezituen. Duk izi bai gizuela. Ezituen garabatu batzuk. Alkarri, buru makortu. Rollo, azizan da. Kunzan puntara bat eta beste puntara eta gero erregalak atzi. Pasak hori da beste gatzi. Desafizua, eixo bai Gero desafizua, oiarren nahi, Alkarri begire. Alkarri begire, txapela eskuita. Oiarra euskara. Da zemati urbeltziki asko itatza baina nabizi nahi. El desafío ese de Villa que ha venido. Oiarra. Erregela Exactly, da modu, eske oiarra. Aurrez aurre beste. Txaldo ingelaz, ez duk ituzu. Desafio ibe. Guk egiten hori Bai, da. eske pausuek batrata, erregeletako pausuek eta saltotatik. Areke trillu Erregeletako pausuek eta saltotatik. Musike badaude. Sorpresi, edan. Dantzari burbetu bere hori. Haikusi jigeru gara. Eta, dantzari burbetu bere hori. Haikusi jigeru gara. Eta, espadakizu, eta sustatzen badau kompetidero zederra. Ondi. Nuke luego beti esatara urduko desafio eta aurrez aurre. Aurrez aurre. Eske, eske, no Oiar burruka edo aurrez aurre. Desafio. Detalle bat. Para que sea desafío tiene que haber otro delante. Beste bat aurrean, no mira. Hostia, está desafio. Bai, esan, ondo dago, txarto dago. Honek ondo dago, bueno. Beste usu. Abarketak... Beste bat. Hori ikusi neman, horzek euro, batzuek San Cristobale. Ego jo abarketak, ale, dare penau zuzi. Ordu, Pedro Juan. Ordu bat. Eta bestie? Da txapa. Santiago Lasu batzak? Jantzari. Sokan. Erregele moduen, zokile formetan da. Da lehenengo egiten dago, da gero harrak amaitzen da benien, puntara gontan da bigarrenek egin. Trilloren lire, zeren aurrezkoko pausuen... Lehenengoen, hankiatzat atzerakara. Da bigarrenean akabo grabietiaz. Trilloren lire, lorin lire, lerin laro la lolan lire, lorin laro, atzatu. Trilloren lire, lorin lire, lerin laro la lolan lire, lorin laro. Lolin larin lorin, lolalin lirin loren, trollen liren lorin, loren lire, lorin lari, lolin larin lorin, lolalin lirin loreron, leliran lerin laron, liran loran laron. Tran, bigarna gero. Danak, tamar bada zaman. Dantzarino San hori Pedro Luzi hauek ari zume baina. Dantzarino San Pedro Gora. Bai, polite zate ben. Ajile. Gure ekidek zate bane polite, punte bizi eta ajile motxate txik eta ez zala txarra, Más bien ona txarra hau baina. Zelako mutite. Hoi, lastak obvio subiol. Hau, izantoz. Guri pregunta gentzeta, gero azerri bizkule. Txaste bentzeta. Aiztu tinak gorguzak eta esaten da. Ordu. Bueno, Falta herriego. Que, dantzekuat, gainera. zuk eusa... Lucie! Thank you.